Hernaniko liburutegia Biteri plazan dago, kulturretxearen bigarren solairuan. Batzuek uste dute, bertako sarrera monstro batek gordetzen duela. Liburuak pozointzen ditugula. Eta hitz egitea, debekatuta dagoela. Fantasia hutsak. Ainara, Eva, Esti, Ramon eta Bego gara. Liburuzainak. Bertan, zaletasun guztientzako aukerak dauzkagu zuretzat. Sukaldaritza, bidaiak, novela beltza, mota guztietako komikiak, eta baita joko liburuak ere. Film edota serie irensleen beharrak asetzeko, euren dosiak. Eta nola ez, nahi adin informazio. Adi, bertan ez badaukagu, bilatu eta zauden lekura eramango dizugu. Gure boterea, ez delako lau hormauetara mugatzen. Hernan hitzetan, sai olimpikoak, itzandana. Liburutegia, unibertso osoa kabitzen den plaza bat delako. Zatoz liburutegira.